Kaixo kazetaguneko adiskideak, zelan zaudete? Eneko nauzue eta nire lankidekin batera kazetaguneko lantaldearen partenaz. Astero bezala, gaur egun teknologia berrien munduan berri den gai desberdinekin gatoz zuzenean gure YouTubeko kazetaguneko kanaletik. Zuzenean ikus gaitzakezue eta gogoratu orain arte eskainitako hitzaldi guztiak gure kanalean dauzkazuela. Beraz, baten bat galdu baduzue, sartu eta ikus ezazue. Eskerrik asko kazetaguneko langileak osotzen dugun lan talde guztiaren partetik eta ordu erdi interesgarria pasat ezazuela espero dut. Beraz, eskerrik asko gaur gugaz zuzenean egoteagatik. Gaurko gaia. Zein da gaurko gaia? Pertsonalizatu zeure irudiak, zeure argazki eta bideoak. Hau da, gure argazkiak pertsonalizatzeko aplikazio eta web orrialde desberdinak ikuskatuko ditugu. Izan ere gogoratu gaur egun argazkiak mugikorrean dauzkagula, baina askotan paperean ere nahi ditugu. Beraz, gaurkoan mugikorrean dauzkagun argazki horiek digitalizatuta izan beharrean, hauek zelan inprimatu, albumak, margoak, opariak zelan sortu ikusiko dugu. Izan ere gogoratu, naiz eta gaur egun gure argazkiak digitalki izan, bai zeuen ordenagailu, smartphone edo tabletean, oraindik ere badago jendea argazki horiek inprimatzen dituena. Orain dela urte batzuk beti ere dendara joaten ginen eta argazki horiek inprimatzen genituen. Beraz, gaurkoan gauza hauek zelan egin eta adibide askorekin erakutsiko dizuet. Beraz, pizkanaka, bai ordenagailuan zein mugikorrean erabili ditzakezuen aplikazioak ikusiko ditugu. Gaurkoan 4 izango dira. Eta baten bat ziurrenik ezaguna izango zaizue. Hasteko, Google Fotos edo Google Argazkiak deritzon, bai mugikorreko aplikazioa zein ordenagailuko web ataria. Google Fotos azken finean zeuen argazkiak bai gorde egiten ditu, baina hauek inprimatzeko aukera ere emango dizue. Hala ere nik hurrengo minutuetan horren adibidea aurkeztuko dizuet. Hasteko, ordenagailuan hasteko adibidez, sartu zaitezte zeuen ordenagailuan, goiko partean aplikazioen atarea ikusi eta bertan Google Fotosen ikonoa topatuko duzue. Gogoratu, bertara sartzeko beti ere Googleen kontua izan behar duzuela. Bertan sakatu eta gero, zeuek mugikorragaz ateratako argazkiak eta bideoak ikusiko dituzue pantailan agertzen den moduan. Horraino dena ondo. Dendara sartzeko 2 aukera izango dituzue. Alde batetik, ezkerraldeko menuan tienda de impresión dalakoan sakatu dezakezue eta bertan sakatu eta gero Google Fotosen dendan sartuko zare. Azken finean denda honek zeuen argazkiak inprimatu eta etxera bidaliko dizkizue. Beraz, alde batetik inprimaketa denda ezkerraldeko menuan. Baina bestetik ere gogoratu, ezkerraldeko menuan ere dendaz gain, album edo argazki liburu atala ikusiko duzue, beraz hortik ere aukera duzue zeuen liburu edo argazkiak inprimatzeko. Beraz, orain hortik hasiko gara, hau da, albunez edo argazki liburuen atalean sakatu eta gero, zeuen argazki liburuak
ikusiko dituzue pantailan. 1, 2, 3 edo 4, danak bertan ikusiko dituzue. Hartu ezazue lehenengoa, bigarrena edo hirugarrena, nahi duzuena. Nik adibidez, Arga Miranda dalako albuna hartu dut, hau da, Arga Miranda edo Nafarroan dagoen herri txiki bat. Behin albunean sakatu eta gero, goiko partean olako poltsa bat topatuko duzue, nik pantailan jarri dizuedan moduan. Eta bertan sakatu eta gero, bi aukera izango dituzue, bai libro de fotos eta bai fotos impresas. Oraingoan fotos impresasen sakatuko dut, izan ere nik egin nahi dodana zera da, argazkiak inprimatu baina banan. Ez dut albunik nahi, baizik eta albun horren barrean dauzkadan 112 edo 30 argazkiak banan. Behin fotos impresas sakatu eta gero, hasi egingo gara. Beraz, empezar dalakoan sakatu eta aurrera. Bertan, hasi eta gero, zeuen argazkiak ikusiko dituzue. Hau da, album honen barruan dauzkazue, nik adibidez, Arga Miranda dalako albunean 21 argazki dekodaz. 21 kopiaz edo dana dalakoa berera ikusiko duzue goiko partean. Aukera gehiago, hau da, kopiaren tamaina, kopia ere mozteko aukera izango duzue eta baita ere aldaketak burutu. Beraz, naiz eta argazkiak pantailan izan, argazki horietan aldaketak egiteko aukera izango duzue, eskaera eta ordainketa egin baino lehen. Hor adibidez nik pantailan, hori tamaina desberdinak aukeratuko dituzue, hau da, 10, bider 15, 13, 18, hau da, argazkiaren tamaina desberdinak. Tamaina aukeratu eta gero, edizio aldaketak egin ditzakezue. Hau da, hor adibidez pantailan nik eredu edo adibide bat jarri dizuet. Azken finean imaginatu brillo, kontraste edo dana talakoa. Azken finean argazkiei aldaketak egiteko aukera izango duzue. Hala ere normalean, eskaera edo pedido bat egin baino lehen, aldaketa hauek lehenago egingo dituzue. Baina geroago egiteko aukera ere izango duzue. Aukera gehiago, behin aldaketa guztiak egin eta gero, argazkiak prest daukat. Siguiente edo hurrengo atalean sakatu eta bertan zeuen datuak eskatuko dizkizue. Azken finean izen-abizenak eta izen-abizenak baino gehiago zeuen helbidea. Izan ere, eskaera egin eta gero, zeuen etxeetan argazki horiek jasotzeko. Zeuen datuak jarri eta gero, azken finean interneten eta erosketak egingo dituzue. Azken finean hau zera da erosketa bat. Hurrengo pantaila edo hurrengo atela zein da, helbidea eta datuak jarri eta gero, zeuen txartelaren datuak izan ere erosketa ordaintzeko. Bera hor, azkenean txartelaren zenbakiak, iraungitze datza, segurtasun zenbakia eta betiko datuak. Eta hauek jarri eta gero, erosi edo comprar dalako atalean sakatu eta erosketa eginda egongo da. Eta Googleek zeuen etxeetara, zeuen eskaera bidaliko dizue. Neure kasuan, 21 argazki paperean zeuek erabakitako tamainan. Aukera gehiago. Imaginatu zeuen album atalean zaudetela. Poltsan sakatu eta fotos impresas sakatu beharrean libro de foto dalakoa. Hau da, libro de fotos edo argazki liburua. Azken finean,
argazkiak banan inprimatu beharrean, zeuek plantilla bat dela medio zeuen liburua egingo edo sortuko duzue. Imaginatu, 21 edo 20 orritako argazki liburua, zeuek hor plantilla baten gainean argazkiak sartuko dituzue, titulo, komentario, iruzkin edo dalakoak, eta Googleek liburu bat sortuko dizue. Hau da, betiko liburua, gero, azken finean, zeuek tamaina, orri kopurua, plantillak sakatu eta hartuko dituzue kontutan, eta lehen esan dizuedan moduan, prezioa emango dizue, azken finean, imaginatu tapa dura, tapa suabe, eta azken finean hori ordainduko duzue lehen adierazi dizuedan moduan. Zeuen kreditu txartela sortuz. Beraz gogoratu, Google argazkiak dela medio bi aukera dauzkazue, bai, argazkiak banan inprimatu eta jaso, edo liburua sortu, eta liburu horren barruan, ez dakit, 20 orritako liburua zeuen argazkiagaz. Mugikorra erabiltzen baduzue, gogoratu, sartu zaitezte zeuen Google Fotos dalako aplikazioan. Beko partean badeko zuez, argazkiak eta kolekzionez. Argazkietan zeuen argazkiak, zeuen kolekzionez atalaren barruan, zeuen album edo argazki liburuak topatuko dituzue. Lehen adierazi dizuedan moduan, hemen poltsa bat izan behar, olako karrito bat ikusiko duzue pantailan. Eta bertan, argazkiak eskatu edo pedir fotos, eta ondorengo pantailan kopias impresas. Behin argazkiak hautatuta gero, edo argazki liburuaren barruan dauzkazuen argazkiak hautatu eta gero, lehen egin dugu moduan, kreditu txartela sartu, zeuen helbidea, lehen egin dugun moduan eta aurrera. Azken finean, mugikorra erabiltzen baduzue, lehen egin dugun moduan, azken finean gauza berbera da, baina azken finean mugikorraren pantailara adaptatuz. Beraz gogoratu, bai, ordenagailu mugikorrean zein tabletean aukera duzue prozesu guztia pixkanaka burutzeko. Beraz gogoratu, Google argazkiak ordenagailuan, mugikorrean edo tabletean eskuragai. Hurrengo aplikazioa. Hoffman. Askori Hoffman ezaguna izango zaizue. Azken finean, Hoffmanek Google Fotosen antzera aukera asko emango baitizkizue. Eta nik ondorengo minutuetan hauek azalduko dizkizue. Beraz, hurrengo minutuetan Hoffman. Bai, ordenagailuan, mugikorrean, zein tabletean eskuragai. Azken finean, zeuen oroitzapenak, zeuen argazkiak inprimatzeko aukera emango dizue Hoffmanek. Azken finean, Hoffmanen ezaugarri nagusiak tresna intuitiboa eta ulert erreza. Materiala nahiko ona, azken finean Hoffmanek produktu asko dekor. Eta prezioak emango dizkizue bai, baina materiala nahiko kalitate handikoa izango da. Nik adibidez, Hoffmanen bizpahiru gauza eskatu ditut eta nahiko ondo, material honekoak. Eta gogoratu, azken finean Hoffman produktuak eskatu baino gehiago esperientzia bat emango dizue. Hau da, produktu bat nola sortu eta prozesu hori nola sortu, nola egin, azken finean esperientzia bilakatuko da. Beraz, tresna intuitiboa, material ona eta
Horrez gain, esperientzia murgilgarria. Eta Hoffmanek, zer eskainiko digu Hoffmanek? Aukera asko, alde batetik argazki liburuak, álbum de fotos. Lehen Google Photosen egin dugun antzera. Horrez gain margolanak, hau da, kuadros edo margolanak dalakoa. Imaginatu zeuek argazki bat bidali eta argazki horregaz margolan edo kuadro bat sortuko duzue. Horrez gain, argazkiak ere banan-banan inprimatzeko aukera. Gauza gehiago, hau da, opariak. Hau da, opari era guztietako opariak. Amarentzat, aitarentzat, errege, gabonak, olentzero, puzzle, kojin, hau da, bloke, taza, hau da, Hoffmanek danatarik eskainiko dizue. Hau da, nik adibide bat jarriko dizuet, izan ere nik orain dela gitxi Hoffmanegaz egin nuen. Hau da, nik Hoffmani argazki bat bidali eta Hoffmanek argazki horregaz puzzle bat sortu zidan 300, 200 edo 1000 piezatako puzzlea. Azken finean nahiko opari bitxiak. Horrez gain, egutegiak, era guztietako egutegi eta kalendarioak. Eta horrez gain ere txartelak. Eskonduko zariela, eskontza txartelak. Danatarik azken finean, jaiotze txartelak, urtebetetze txartelak, hau da. Era guztietako txartelak zeuen argazkiekaz. Hori bai, Hoffmanekin zeozer egin baduzue, gogoratu kontua sortu behar duzuela, izan ere zeuen proiektuak sortzeko. Azken finean zein da Hoffmanen filosofia? Bai, azken finean bai, zeuek erosketa bat egingo duzue, baina Hoffmanegaz erosketa hori esperientzia murgilgarria bilakatuko da. Azken finean zeuek hor pantailan ikusten duzuen moduan, Hoffmanek zeuen proiektua gordeko ditu. Izan ere, imaginatu puzzle bat edo eskontza txartelak egin nahi dituzuela, gauza horiek ez dira 2 minutuan egiten. Beraz, pizkanaka sortuko dizue eta Hoffmanek zeuen proiektua gordeko ditu, proiektua bukatu arte. Beraz, gogoratu Hoffmanen kontua sortzeko aukera duzuela. Adibidez norni pantailan adibide batzuk jarriko dizkizuet, imaginatu álbum de fotos argazki liburua sortuko dut. Bez? Hor aukera dauzkazue, handia, txikia, ertaina. Eta prezioak ere hor ikusiko dituzue zuzenean pantailan. Hor adibidez ere, hori, apaisado, vertikal, kuadrado, handia, txikia, ertaina. Eta horrez gain tapa dura, tapa blanda, izan ere aukera askolekin topatuko zarie. Hau da, beti ere, argazki liburua imaginatu mugikorrarekin egiten duzuela, zeuen galerian dauzkazuen argazkiekin, edo ordenagailuen dauzkazuen argazkiekin. Horrez gain, 3 aukera emango dizkizue Hoffmanek. Hau da, créalo tú mismo, asistente inteligente, hau da, adimen artifiziala, inteligente artifiziala ere erabiltzen dau, eta beti ere álbumes de fotos prediseñadas. Hau normalean Hoffmanen gazteleraz topatuko duzue. Lehenengo aukera, zuk zeuk sortzeko aukera, hau da, zeuk zeure proiektuak sortzeko Hoffmanek plantillak eskainiko dizkizue eta zeuek plantilla horiek dala medio liburua sortuko duzue. Horrez gain, imaginatu denbora gitxi daukazuela. Hoffmanek adimin artifizialean oinarrituz olako asistente baten laguntza eskainiko dizue, zeuek alguna azkarrago egin dezazuen. Eta horrez gain, gogoratu, plantillak edo txantiloiak ere eskuragai izango dituzue.
Beraz, imaginatu, liburua nahi dut, hau edo bestea, eta zeuek aukeratutako liburuan oinarrituz, hemen argazkia, hemen tituloa, izenburua eta hemen iruzkinak, zeuen argazki liburua sortzeko aukera izango duzue. Beraz, 3 aukera nik jarri dizuedan adibidean. Hala ere gogoratu, Hoffmanek produktu asko dauzkala. Eta nahi izan ez gero, Hoffmanek ere zeuen ordenagailu pertsonal edo portatilean programa instalatzeko aukera ematen dizue. Zeuek ordenagailuan lasai asko, zeuen proiektua sortu dezazuen. Horrez gain, mugikorrean ere aplikazioa eskuragai. Beraz, mugikorra edo tableta erabiltzen baduzue, gogoratu, aplikazioa doainik eskuragai duzuela. Zigui dalako 3. programa edo aplikazioa. Ziguik ere Hoffmanen antzera euskera asko eskainiko dizkizue pantailan ikusten duzuen moduan. Nik adibidez, imaginatu, milaka produktu pertsonalizatu. Azken finean programa edo aplikazio honen gakoan non dago produktuen pertsonalizazioan. Zigui nahiko tresna intuitiboa eta ulertereza eta erabiltereza da, milaka produktu pertsonalizatu eta gogoratu, pozik ez bazaude, produktua berriz bidali eta dirua emango dizuela bueltan. Beraz gogoratu, tresna intuitibo, pertsonalizatu eta pozik ez bazaudete dirua bueltan. Orain, hurrengo minutuetan, Ziguik eskainiko dizkizuen opari edo produktuen laburpen bat eskainiko dizuet. Hala ere, gogoratu eta Hoffmanen antzera zeuen ordenagailuetan ere programa deskargatzeko aukera daukazuela. Produktuak, zer eskaintzen digui Zigui dalako honek? Argazki liburuak edo album de fotos. Pantailan ikusten duzuen moduan hor menua edo atalak ikusiko dituzue eskerretik eskumara eta hor erraz album de fotos atala ikusiko duzue eta horren barrean aukeranitz emango dizkizue. Horrez gain, margolanak edo kuadros dalako atalak, kuadros, pósters, ampliación de fotos, fotos en aluminio, fotos en flores, hau da, zeuek nahi duzuen argazki hartu eta argazki hori dala medio imaginatu. Poster bat sortu, imaginatu jaietan, kuadrillako 20ak dauzkazuen argazkia bidali eta argazki hori dala medio poster bat sortuko dizue Ziguik. Aukera gehiago, opariak, mugikorreko fundak, hau da, kafesnea hartzeko tatak, puzleak, jabero eta 1000 gauza gehiago, beti ere opari pertsonalizatuak edo zeuen argazkietan oinarrituz. Horrez gain, taza eta imaginatu lagunei edo imaginatu denda bat daukazuela eta alako imanak sortu nahi dituzuela oskailuan jartzeko. Zigui da zeuen web ataria. Horrez gain, egutegiak, zeuen argazkiekin egutegiak, zeuen dendetako logotipoarekin egutegiak ere egiteko aukera izango duzue. Eta horrez gain bebai, Hoffmanen antzera txartelak, hau da, eskontza, jaiotze, urte betetxe txartelak. Eta horrez gain, zeuen gurasoei, ama maitite edo dana dalakoei, opari pertsonalizatuak. Beraz gogoratu, Ziguik ere produktu sorta handia dau
gala. Hori bai, zibuiekin ere lan egiteko gogoratu goiko partean eskumaldean kontu bat sortu behar duzuela betiko moduan sesio hasteko eta zeuen proiektuak eta zeuen esperientziak sortzeko. Eta horrez gain, mugikorra erabiltzen baduzue, tableta erabiltzen baduzue, hor daukazue zibuiren doainiko aplikazioa. Eta gaurko gaiagaz pizkanaka bukatzeko, Fotoprix dalako programa aplikazioa. Hala ere gogoratu Fotoprix dalako hau da, Fotoprix bermea. Hau da, garantia bat duzue. Zeuen proiektuak online. Eta gogoratu argazkiak inprimatzeko aukera anitz. Baina horrez gain gogoratu Fotoprix ere herrietan denda fisikoak dauzkala. Beraz, naiz eta zeuen proiektuak ordenagailuan edo mugikorrean sortu, gero eskaria egin eta dendetara joan zaitezketela zeuen proiektua bila. Etxera ere bidaltzeko aukera dago baita ere. Hor adibidez, interfaz dalako pantaila horretan bertiendaz eta gogoratu zeuen eskariak ordu batean. Beraz gogoratu web atarian sartu zaitezketela eta zeuen herrietatik hurbil Fotoprix dendak dauzen ikuskatu. Eta Fotoprixek zer eskaintzen dik niri Fotoprix? Ba, imaginatu, betiko moduan argazki liburuak, álbumes de fotos, edo argazkien inprimaketa, baina horrez gain, hor adibidez, imprimir fotos. Hau da, batetik liburua sortu, edo bestetik argazkiak baino ez. Horrez gain, zeuen opariak, zeuen argazkietan oinarrituz. Gaur gero, arratsaldean sartuz gero, opari atalen barruan 1000 gauza ikusiko dituzue. Hornik pantailan jarri dizuedan moduan. Taza, edolontzi, katilu, manta, danatarik ikusiko duzue. Imaginatu aitari amantala, bere argazkiagaz amantala, edo imaginatu gorbeara egun baten joandako argazki hartu eta horregaz kojin bat edo pude bat sortu, 1000 aukera dauzkazue. Beti ere opari edo produktu pertsonalizatuak. Horrez gain, dekorazio atala ere baduzue, hau da, metrakilato, lienzo, marko, hau da, imaginatu zeuen etxean margolana edo kuadro bat jarri nahi duzuela. Zeuen lagunen argazkia bidali eta zeuen etxeetan kuadro edo margolana jasuko duzue, gero sukaldean edo egongelan jartzeko hain zuzen ere. Horrez gain, egutegiak bebai, betiko egutegi edo kalendarioak, eta papeleria eta imprentatalea ere topatuko duzue. Azken finean, zibuek ere Hoffmanen antzera aukera asko dauzka. Eta guztia mugikorraz egin nahi baduzue gogoratu, aplikazioa beti ere eskuragai eta doainik. Laburbilduz eta gaurko gaiagaz bukatu, gogoratu, argazkiak bai mugikorrean ordenagailuan dauzkazuela, baina bai paperean izan nahi bai dituzue edota liburuak sortu, hauesek gaur aukeratutako aplikazio edo programak dira medio edo bidea. Azken finean aukera asko dauzkazue, ordenagailuan edo aplikazioan. Eta azken finean, naiz eta zeozer erosi, azken finean erosketa bat egingo baituzue, hau da, aplikazio guzti hauek esperientzia bat emango dizue. Hau da, nik liburua sortu, baina liburu hori sortzeko, proiektu hori sortzeko, jarritako ibilbide edo esperientzia eskainiko dizue. Mila esker gaur kafetaguneaz egoteagatik,
egun ona izan dezazuela eta gogoratu sare sozialetan bagaudela zeuen horrietan eta baita ere interneten. Beraz, gure berri izan nahi baduzue, aukera anitz dauzkazue. Mila esker eta hurren arte ondo izan.